hemen guk unibertsitateekin daukigu, zera konbenio bat, zera bakarrik ezeretik gobernotik itxin da, zera diru ordaindu ezta. Da orduen eurek zelan hori eruten da ben, da zelan amen dago zen, eurenea hoxe etxik etorrega. Etorrika, eta bueno, datorren urtien segitzen bau, seguru segituko dune, da alan etorriko da eure deitzen badabe. Bueno, zera zuzendari barrixe zelan nazen, gauza lehengo berdin ibiliko indabe gauzak, eta bueno, oin dakiune da, ja beste bost euskaldetxe barrixek ja hona etzute daukezela, da gero, lehen zelan estatu batuetan zelan egon ginen, zera euskaldetxiek eta ikusten, da ezagutzen jentie, dana bastante ondo junda, eta oin goiez Argentinara. Bahia Blankara, zera dao, aztie, zera euskaldun aztie, zerien Bahia Blankan. Da, bueno, lehenko Txilera jungo eta gero, zera Argentinara. Datorutien, bueno, bakizu, zera presupuestuek eta pixka bajatzen dabiz danien, eta, bueno, baina horren parien, igual, segiko du euskal etxiekin da.